Egunon, Carlos Zabala naiz, eta argitaratu berri den liburu honen berri emango dizuet. Zerabi kantatzen dute zaharrek. Kontatzen da Anton Pla izeneko baten abentura eta desbenturak izan daitezkeenak, ez? Dena gertatzen da egunerokotasunik arruntenean. Orduan abentura nondik dator? Anton Pla egun batean aurretikan ezer pentsatu gabe atzeraka ibiltzen hasi zen, eta segituan konturatu zen ez zela bakarrik atzeraka ibiltzea hori egin nahi zuela, hori baino gehiago zela, munduari bizkarra eman nahi ziola. Eta horrek eramaten du, oian, hankak buruan tokian eta alderantziz jartzea, edo bakarri dagonean, kontua ez baita besteak ikustea, zer egiten duenez, barruko kontu bada, bere baitakoa, komunian dagonean ere, bera bakarrik, komununtzian esaten du, eta ni hemen gauzak atzeraka nola egin ditzaket. Hortik handator pixkat historia, ez? Eta gero bitxia da, xeleberekeri horretatik hasita, nola inguruko jendeak, edo prentxan eta ere bai, pixkanaka normal ikusten duten hasieran, batere normala hasierako xeleberekeri buru gabe hori, nola bihurtzen den normal, eta normal izatetik, bere logika hori ulertuaz, gauza asko horrela izan behar dutela pentsatzea baino. Ailegatzen da ingurukoak, eta nik uste dut irakurleari ere holako zerbait gertatuko zaiola liburuarekin. Zergatik, Zelabi, Mon ami.